Gipuzkoako 10 arrantzale lanpostuak daukaguz embarkatzeko. Lehenengoz patroia 7.000 euro eta hor sartute soldatan 300 seguridad soziala. Lehenengo ofiziala 5.000, orduan 407 eta 300. Eta gero engrasadorea da 4.000 eta 300, 4.000 eta 300 guztira. Eta marineroa, kozinero, eta 3.000 eta 50 eta 300 seguridad soziala, 4.000 eta 50. Frantzese badakazute, asko sobeto, Zumaia, Hondarribi, pasajezko jende guztia tortzea ona kandinara, zergatik eta 5 itxasuntzi daukaguz Penhans portuan, eta honek itxasuntziak seguritateko itxasuntziak dire. Orduan, marinero adibidez ez du behar reuki bakarrik familiarización basika, eta gero kozineroko kursua egin aldozu ingeles hygiene course. Zeratik itxasuntziak daukate britaniko pabelloa, eta orduan hain eta ginago etortzen bazarete kandinara, orduan 10 lanpostuak daukagu zaratzeko urgente moduz. Gero, orain hemen Bermeo eta Pasaiako frantzez gabe, beste 8 berdoguz, patroi bi, lehenengo ofizial bi, engrasador bi eta marinero bi. Eskerrik asko, agur!